Zerra, Ilaski Serrano, Gabo, Boiolixe! Una zona berria pasata! Antxon Telleria Gabo! Etorri gara, indar berrituta noski. Gogoz, zuekin egoteko. Opor mundialak pasata. Laugarrena, Hori esan behar dizu, Ilaski. Laugarrena, Izan dut oso presente oporraldian zehar, enekin zergatik aseran lau zenbakia. Oporretara begira, kuadrilla osoa joateko ginen, azkenean jo ginen lau lagun. Oporretan egin ditut, lau gau pasa. Bai. Bizitatu ditut lau menitontor desberdin. Eta zergatik. Laugarren demoraldia dugulako bildu zen! Laugarrena! Bai, Olixe. Pozik, Pozik. Indar berrituta, gogotxu, egia da, abiera hau izango dela, baina erne, aldaketatxo batzuk ere etorriko direlako. Bai, badaukagu. Kontuz. Ateioka sorpresak biluzen. Momentuz. Eta demoraldia behar bezala biatzeko. Gato zela gure lehiakiak eta Gaur da, une oro, Gabon, Beñatzeta Bona. Lehenbiziko saioa, demoraldi berrian. Oida. 18garrena, jarraian nola bait. Bai. Zer modu zikote? Zondo. Oso ondo. 8.500 euro bazen dituzten pilatuak. Ez dakigun on geratu diren. Guk oraineko ez dugu ezer jaso. Bale, oso ondo. Baina hau da ona izan da ere. Zulo bat sortzen ari gea. Iluzera bueltatzeko gogoz. Bai. Guere ala gatoz eta, orain nahi marko ditugu. Kontuak eta pixka bat berritu. Bai. Jendeari aztu zaio akaso Beñat zertan aritzen den. Biologia eta bai, ikerketa kontuak, zertan. Ba, antxoaren... Nola esan? Berari ere aztu zaio pentsa, Eski, hau. Bai. Antxoa arrautzak, planktonak eizatzen ditun, eta horrek zer egin eukiko luke. Planktonaren eta antxoa arrautzen arteko pixka bat harremana, tirabira. Harremana ikertzen, hori guztia. Doktoretza egiten ari zara, baina astin zauz, Beñat? Pasaian, bai. Bai, ondo. Biak uzartzen hola bait, eta defentsa noizko dugu? Indikan, falta da, ez. Ados. Nerea, zu berriz? Ni aurreko ikasurtean ingleseko irakasle errenterin. Aurten momentuz langabezian. Bale, pixka bat, Miluzeren tankeran ez da, ikasurtea abiatu dugu, gauza berriak ere badatoz, zure bizitzan ere bai. Oida. Ondo, pixukide izaten jarraitzen dugu. Bai. Tamalez. Etxea berritu dugu erabat. Ez dugu ez berdin zaitu. Espiritua mantentzen da. Ez dugu ez da garbiturei. Aurreko aldi hartan ondo. Kobratza egiten da azken egunean, Horregatik, momentuz. Zenien kobratzen da. Zuek segi. Animo eta zorteo bigote, ongi etorri. Marieta Maialen! Epa! Gabon! Pentsa. Ikastideak, Marieta Maialen, fisio ikasten, etzigun denpora askorik emon Miluzez gozatzeko. Hori da. Ikasturtea amaieran heldu zineten, azken saio hartan. Hori da. Eta sailkatut hementxe gauz bide berriari ekiteko gogoz. Maria, zer moduz? Ondo, gogokin, ja martxa hartuta eta abertzeiten duen gaur kontan. Bueno, Maialen, orduen indartzu zatozia eta gauzak egiteko gogoz, dirutsuek eskuratzeko gogoz. Hori da. Eta batez bezakuak eta irabazteko gogoz. Hori da, a ber. Ondo, ze moduz holan ikaskidiek eta enteratu ziren, Miluzen egon zinetela? Joe, bai. bai, saio bagar hartan. Bai, dano batera ikusiko den eta oso ondo. Beraz, ondo. Ondo. Atiek zabal-zabalik, Maria Maialen, gaur gozatu behar dugu eta ze ondo, hementxe zauziela. Zorte hon. Eta ikasturte berri azera honetan, estrenakoz, Peio eta Zier, gure! Bigote, ontara ez gehiagitxo ere oitu, hau ez da beti ala izaten, Ba, urrengo saiora zailkatuta gauz, publikoa gauz edo. Ikasturte berri azten, ongi etorri ezer moduz? Ondo, gogotxu bai. Begira, nondi gatoz? Gerniketik. Gerniketik? Kurrikulumari erreparatuta, azteko, asmoari erreparatuta, nolatan etorri gara, Miluzera? Nire urtietan, ez azten azierrek zorionak, eta goaz Miluzera joango gara. Oparia izan da? Emoten dugu, bai. Eta, zure ekimenez hasier? Bai. Oparia edo, peio dino, oparia edo, Ikustu, Ilaski Serrano eta Ilaski Serrano ezagutzea, aurrez aurre? Bai, garo. Opari. Opari bada. Opari bada! Eski ba, Asier, alegia, pentsatu zen duzu. Joan nahi dut Miluzera. Bai.
joango naiz peiorekin. Bai, Bai, ez da? noski. Ze ikusi diozu horrela kide ona izan dadin eta? Jode, oso ona da. Bai, Makine. Alegia, etxetik eta aritzen zarete zuek. Bai. Begira. Bai, nezin behin bai. Ondo, makiniek ikasten ere bai. Zertan peio? Ni ade eta zuzen bidez, harrikon. Biak batera, izango ez da makinie. Batez, ekarri bi niri, ez da? Zer Eta zu hasier? Ni nutrizioik ez den hau. Ah? Bai, Gasteizen. Ondo. Begira, Ondo. uda buelta hontan, komeni, Bai, guri ere, bai. aholku batzuk eta Agurtzurez, bai. ordena Bueltarako, bai. Ondo, ze asmo, peio, zagoa irabaziko bagenu? Badeko guz bilagun idazun guzen Bulgarian, untxe joango dienak, orduen ia bizital bagu zen. Eurek badute beka, Bai. Da zuek guk ni luze beka ona nahi gatoz duzue. beka bile, bai. Oso ondo, eta Iluze asmoa... beka oso ondo dago. Ba, noski, Bai, mundua Bulgariarako, ezagutzeko, ondo. eta asmoa hasier bertara joan, eta eurei laguntzea ikasketetan. Ondo paseu. Ikasketetan, esan dugu. Bai. Bai, noski. Oso ondo. Hasi nilu zen, ia nola heltzen garen. Hori, Ados? hori, Animo, bai. bigote, ongi etorri. Eskerrik asko. Ongietorri guztioi, hau pasu betxala zaparra Bai, horixe. Eta... Baurreko denboralditik, bueno, hemen daukagu gordeta, ondo gordeta egonda, ondo Bai, zainduta bai. egonda. Ez da zer falta? Ez da etorri inor, Bueno. euroak zenbatzen ibili gara danok, eta guztiak daude. Adi, abiatzeko laugarren denboraldian miluzen zakuan 19.250.000 euro. Ondo. Ogerrez banaiz, batzuk izan ziren salon, beste batzuk jakan, eta bueltatu zarete miluzera, aguraingo lagunak, hau pasue. Ongi etorri. Ondo. Hau nola zen orain, Iaski? Asi, Nola? asi, Aukeratu, eta Pei eta Sierra hasiko die, Begira, Pei eta Sierra hasiko die aukeratzen ikusi makusi triboren berbak edo potokumeak nahi duten eurentzat. Fotokumeak. Erto, Beñat eta Nereari, zeopari, Ikusi makusi, a ber. Eta triboren berbak, Maria eta Maialen entzat. ba ikusi makusi, Etzai guaztu? Beñat, Nerea, etzai guaztu. Ondo ari gara? Zaztuko asku. Ia. Beñat, Nerea, ikusi makusi, itxasoko animaliak. Bi sardina, olagarro bat, bi itxasaldi, sardina bat. Hiru olagarro, hiru sardina, bi olagarro, itxasaldi bat. Sardina bat, Beñat. Bat. Bi sardina, Bat, hiru olagarro, bost, itxasaldi bat. zortzi, Bi olagarro, lau, hiru sardina, Hiru. bi itxasaldi, hiru, olagarro bat, bi, sardina bat, bat, bi sardina, Bat. hiru olagarro, Bost. itxasaldi bat, Zortzi. bi olagarro, Hiru. hiru sardina, lau, bi itxasaldi, Zazpi. olagarro bat, bi, sardina bat, lau, bi sardina, bat, hiru olagarro, bost, itxasaldi bat, zortzi, bi olagarro, zazpi, Aizi basaute, jo, ez ez, Niko gotxo esateko, topatu ziren, izkin batean, esan du, berri da, armontu bigote. Sardina bat, bi. Bueno, Maria, Maialen, trigoaren berbak ere bikain, zaindu ditugu. Erne, pertsonifikazioak ondo? eta izenak. Hemen, naztuta, hauetxek berbak. Eta guazen, demora. Deabrua, Maria. Infernuko patxi, Boi, ergela, Maripatxar, deabrua, Infernuko patxi, ergela, Petiri Santz, deabrua, Infernuko patxi, ergela, Antxon Piperri, deabrua, Infernuko patxi, ergela, Anton Kaiku, eskerrik asko, loa, Maripatxar, deabrua, Infernuko patxi, ergela, Antxon Kaiku, loa, Maripatxar, deabrua, Infernuko patxi, ergela, Anton Kaiku, loa, Peru Dubakoa, deabrua, Infernuko patxi, ergela, Antxon Kanku, kaiku, loa, Bautista Azterretxe, deabrua, Infernuko patxi, ergela, Anton Kaiku, loa, Maria Bekaineko, bai, lapurra, Peru, Bautista Bazterretxe, Belarri zegorri ez. Maria, Zer? jartzen zuen Anton, ez Antxon,
Parean ikusi eta, ba, bera izango da, ezta? Zuzendu, Anton, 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 vale. Antion, ez... Iru, alpazueko baita borkontu! Lehenengo egunien ondasuko, ara? Bederto, Kosta Bravatik bueltan txirritatxo? Nora ez da joango txirritatxo, ez da? Kosta Bravara ez da, Bertan egonda, eta ia ze kontatzen digun, Peio Asier. Zuen berba, koinak, hauek. Eta Peio, apartamentua hartu, Genuen, itxura soso, Jakarta. ta ondartzako txiringitoan, eskatu genien, Karta. antzituzten paella, fideua, ensaladata, Jakarta. baina han kontua ordaintzeko, behar duzu izan. Ausarta. Bueno, Aparta. Bueno, Sierri esan digu, Kosta Bravara, bera, Jakarta ere egongo zen. Jakarta. Bueno, akatxakor... Pare bat. Irura puntu, ikote. Hora, Harri. Konturatu zara? Zertaz? Zu bai. Ni bai. Nire akats txikia. Bueno, udatik bueltan, diptongo txiki bat. Diptongo bat. Ohitura honak ez dira galdu beharretan, eski. Ohitura honak aipatuta. Zein nintzioa gaurreko demoraldian, Beste orain? Ba, hombre. Hartu lekua, Maria eta Maialen bestaldean. Piratetan ez dagoen besterik, Euren imintzioka. Euren imintzioka. Ja ba, nabari den. Denbora. Alga. Zer dira? Landariak, Porrua. Bai? porrua, landatu, loria, Bai? patata, landarea, Igurtzi. Zer dabil? Gero zertarako bainat. Bigarrena. papela, Pinotxo. Bai. Gezurre. txontxongilloa, Oso ondo, gezurre. Gezurra. Gezurre, ondo. kamiseta, neurtu, Modista. modista, Bai. joskina, Modista eta bezeroa. Eta zertan nahi da? Joste. neurriak hartu. Neurriak hartzen, oso ondo. Eta lehenengoa? Ia, Sukaldatzen. ez, bainat, gero zertarako. Te, Matxa. te, Zagardoa. kafea, Alkola. Bai, zetan dabil? garagardoa. Bai, zetan dabil, bera. Ikusiñoa. Buelta. Aritzen, Sendabelarrak birrintzen, gero ukendu bat egiteko edo. Eta noski, gogorarazi, demoraldi honetan ere ez dugula guk apologiarik egingo, alkohola eta momentu batean bainatek. Alkohola, hori alkohola! Efektu hori alkohola zeri lortzen du. Sendatzeko, Ez da? Bueno, efekturi puntuak be, bai, Psikologorik onena. Berrogeina puntu! Ondo. Maria eta Maialen, hartu lekua. Peio eta Asier bestaldean. Gernikarrak estrenako, noski. Egin jolaz, beldurri gabe. Hortxe kontzeptuak, denbora. Ulie. Bai. Orraztu, Bai. gulie bai, Zehazki? Ez, txinteu, ez. Zehazki? alizeu, Prentxakin, izeu. alizeu. Oso ondo. Jesarri. Min, pintxoa. Bueno, Ipurdi zen klabeuz pintxoa. zer. Zer, Horratxa. Dardoa. Dardo. bero. Txintxetie. Bai, Ba. ondo. Bolanderak. Ez. Petardoa. Ez. Koetie. Bai, Bueno. bai, Ia. Astronautie. bai. Astronautie koetien. Ez, hau dira? Bota. Teknikoak edo... Bai, Astronauta teknikoak. Nongoak? Nongoa? Nasako. Nasako teknikariak. Zertan ari dira? Cuenta atrás, H kontua. Bai, ondo! Oso ondo. ondo. Gure pixka lagundu dugu, baina hartarako gaude, noski. Esango nuke? Bai. Ondo, irroia puntu, oso ondo! Eskuzabal, zortzera? Bueno, ikasturtea zera da, eta... Bai. Zuekin ere bai, Peio Asier. Bai. Prest? Bai. Gogotxu? Bai. Hartu galeku guazen! Beinanetan ere bestaldean. Veteranoak esan behar, veteranoak ziren. Baina ignar berrituta. Demora.
Etxe bat. Leioa. Katea. Kuadro bat, margolan bat. Telebista. Museo bat. Zinemako pantalla. Zinemako pantalla zu. Zinemako pantalla garbitzen. Bai? Nor da? Garbitzailea, zineman. Bai. Zinemako garbitzailea. Ah, vale. Sopa, ramen. Ramena jaten, sopa. Entxalada mixtoa. Bai. Ba, bai. Hilketa bat, espataria. Vale, mosketeroa. Dragoi bat akatzen. Espataria monstro bat akatzen, labankatzen, espatarekin Zuzea, hiltzen. hiltzailea. Zuzea, zalduna. Zalduna, hori bai. Ze maia? Sona, Guau! Bikain, Zaldunak dragoia Hori guztia lortu, zuntxitu, da lortu dugu. Nik uste dut pegi horrela. Esan du, gazpatxoa janda edo izaten da. Ei, oso ondo, iruroina punto! Bai, baina nerea? Esan? Zailtasuna ego dutela, Bai, bai. Edo igual udan aztu zaigun. Hieroglifikotan. Bai, ala. Ilintziotan igo bada, hieroglifikotan. Entzun dut ligatu duela. Udan. Persona batekin? Ilunpetan. Besteak etzekien. Jode. Nor zegoen aurrien. Ze gogorra, Ez, berantzatona. Berantzatona eta, bueno, lasaituta. Hori dantza bide bakarra, ez da, ilunpea. Bueno, ilunpea bide bat da. Ados? Bide asko daude. Lujan biok ere esan zuen itzali argia, utzi azalari ikusten, hori egin du Eroglio. Eroglio maite zaitut ala ere. Baina eta nerea, lehenengo eroglifikoa denpora. Iatetxean eskatu dut. Ostoak. Bai, segi? Ostopila. Bai. Bai. Ostopila. Osto asko ostopila, ojaldre bat. Ojaldre, ostopila. Osondo, ederto. Zaitasuna ego da, baina alere. Osondo, bainat nerea bigarrena denpora. Zuzenean ikusi nahi dut. Erbia. Bale? Laugarren erbia. Derbia. Oso ondo. Oso ondo. Lau erbi ikusten ditugu. A, B, C, D. Derbia nahi dugu hori da markatuta dukaguna. Derbia. Ondo. Oso ondo. Bizien erea. Ondo. Baina degokitzen, pixanaga, demora. Ondo. Maria eta Maialen. Ilunpetan ibili zarete? Oporretan? Bueno. Tarteka bai. Batzutan bai. Ondo ja erogliorekin bat egiten dugun espirituan orduen. Lehenengo eroglifikoa denpora. Teleskopioarekin ikusi dut. Izar. Ia izena? Jefer. Izar. Bai? Artizarra. Artizarra. Oso ondo, oso ondo. Bart Simpson ikusten dugu. Bart izarra da, eta peken dute artizarra. Ondo. Euskara bereziki Simpson zaleak antza. Ez. Jefer, hori... Zerun ez da guzen pertsonaia hori. Ondo, zuen bota. Zuen bota eta gero nik barre, gainera. Bigarrena, denpora. Gaizkila oraindik dago. Kalean, zu... Ze ikusten da? Sokan, zintzilik. Ez. Atxiz. Bai? Bai? Txifarolan. Ez? Farotxilan. Ielin eragiketa, zezan dugu? Soinua zein da? Txizkalean. Soinua zein da? Atxiz. Bale? Egin eragiketa? Administrikoaren soinua eroglifikoetan. Atxiz. Ezeken dute atxi. Da lotua dago. Atxilotua. Gaizkila dago atxilotua. Atxilotua? Bai. Lemizikoa bai, 50 puntu. Bai eta zier, eroglifikoak asmatzeko intentzio da nagaz. Bai. Bai. Eta peio dio azierri esan, bera goparitu zidan aukera. Peio zier, sorteon, lehenengoa denpora. Hau bai, lasaitasuna eta... Hasi irakurtzen, bai? Da. Bai? Eneko. Patatxa. Abizena? Atxa. Patxa. Venga, ordena. Patxada. Oso ondo. Pa, eneko atxa sukaldaria, pa, atxa, da, adierazten digu berdin horrek, patxada. Lasaitasuna patxada, ederto. Lehenengo asmatuta, lasaitasuna ederto. Bigarren eroglifikoa denpora. Ikasleak ez dira bereziki. Argitu. Ez, hasi. Ze ikusten da? Arpia.
Ez. Bigarren argi orduen. Ia, bigarrena? Berbatiak. Ez, ze ikusten da, zer da hori? Orokorra? Argi. Orokorra? Arpegi ez, Argiak. orokorra. Burua. Buru argiak. Buru argiak. Buru bat, aurpegia bai, baina buru osoa daukagu, buru argiak. Argiak itzali dira, hontan aurrekoan ez, eh? 50 puntu, Gernikera ondo. Eta ikasturteko lehenbiziko zazpikia, Jazki. Ondo? Bai, kirol kontuak, kirol munduan, aipatzen baitira tarteka, baloreak ere, ez da? Bai, ezinbestekoak. Ez da lehia, soila hortik aurrera beste aldarrikapen batzukin ere bat egin. Taldea, bla, Hala bla. egin dute, Real Union taldeko lagunek ere, arrazakeriaren kontra esan dute, zuritik beltzera, arrazakeriaren aurka elkartuta. Ondo ari ziren, baina jarraian dio, kirolak batasuna da. Aldarria interesgarria berez, beharrezkoa, baina kirolak batasuna da, batasuna dak, deituzen hasita ez. Kirola batasuna da, ergatiboaren alde ere egin, mesedez. Opa, Real Union, txala bera bat. No. Eta orain, zuzenean, mil luzeko eskuaren bilagoaz. Zuzenean. Adarri gabe. Ikusiko dugu, hortan ere berritasunak iritsiko dira. Lasai, lasai. Hortxe ari da gure garapen eta ze bulego da, garapena inteligentzia, ikerketa hori guztia. Intro berri baten zerbitzura. Performance, horrela esaten baita orain. Performance, ezin dugulako sorpresak aurreratu, baina igual beste... Beste bide batzuk urratu nahi dugu. Da beste kokaleku batzuk. Ados? Ondo. Baina Nerea, garrantzitsuak komoina lortzea. Hoi egia. Hori bai. Goazen ba. Oporrak bukatu dira. Hauetako nor bilakatu digun erabe? Adimentxuk. Jose Antolosa, Iñaki Berurena, Xabier Euskitze, Jose Mari Iriondo. Jose Mari Iriondo. Oso ondo. Jose Mari. Jose Mari. Bokala? Entzun? Ona, zetanganarekin baterak kantuan nor entzun dezaken den. Tokixa, tokilla, tokiño edo tokina. Bai, abales. Tokixa. Ez tokixa ez. Rosaliarekin, bera, bai. Errebotea, bikote? Bai? Toquilla. Tokiña. Tokiña? Tokiñu! Brasilarra, Bokalik ez? Aurrera? Ze animaliaren izenez ezagutzen da argaziko autoa? Ez? Kakalardoa. Ondo. Bokala? Eta? Ez dakigu. Aurrera, beraz? Entzun? Ezkondu ninduen, 15 urtekin, senarrak bazituen. Oiai, deskanila gazte, agure zarrakin. Bueno. Ondo zartu da kantu hau. Zeiz ezkutatugu, Ale Sarduiren, amak ezkondu ninduen. Kantutik. 60, 70, 80. 80. 80. Senarrak bazituen, 80 berakin. Galaziona, bestiak. Bokala? Bokala? I. Dira. Oporrak bukatu dira. Ez? Azken errondara? Bozema? Bai, azkenera, bai. Nola du izena argaziko bideojokoak? Pac-Man. Pac-Man. Oso ondo. Bai. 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 Bokala esategu? U. Vale, taskatzen dago. Hortxe dago. Bai. Irailean eguraldi ona, ezinean lanean dagoena. Dagoena, oso ondo, bokala, Oso ondo, banatu dugu lehenengo komodina. Ia bigarrena banatzen dugun, Maria Maialen. Bigarren eskua. Dagoeneko ilunduta. Hauetako noren argazkia irabiatu.
dugu. Josune Arakistain, Olaien Ziarte, Loreain Txausti, Joldi Beristain. Josune Arakistain. Errotea. Lorain Txausti. Bai. Bokala. A. Maria Maialen, hauetako noren hitzak dira adimentsuk irakurriko dizkigunak. Nik ez nuen disko bat egiteko asmorik, bera etorri da. Ni ez naiz disko horren bila joan, bera etorri da. Zergatik etorri den ez dakit. Anariren hitzak dira, Ruper Ordorika, Benito Lertxundia, Maia Zubiria. Anari. Peio Asier? Amaia Zubiria. Ruper Ordorika. Nik ez nuen disko bat egiteko asmorik. Bera etorri da, niz naiz disko horren bilajun. Bera etorri da. Bueno, bogalik ez? Bogalik ez etorri. Maria Maialen, aurrera. Nola dute izen argazkiko pailazoek? Txintxeta, klipa eta txorroskilo, potx, lotx eta izaskun, takolo, mokolo eta txiribiton, gari, montxo eta Jose Lontxo. Takolo, mokolo eta txiribiton. Crossoverra. Peio Asier? Hot, lotx eta izaskun. Tanor, da izaskun? Zago argi. Gari Montxo eta Jose Lontxo. Bai. Bokala? Sarkun! Izaskun, no, txertu zara, izaskun. Eta? Aurrera egiteko Maria Maialen, Esango dut. A ber, Bai, Kristina lagotako naiz, Venga. Egunak asko laburtu, udazkena da gertu. Bai? Jauzi uretara? Bate dituzte. Bigarreko guaina! Peio eta Asier! Ia zuena arrantzatzen duzuen, animo? Honela dio. Ezin dut gehiago jan. Ia da. Udaztea eta. Hauetako nor bilakatu digu flamenka adimentsuk. Iker Gurrutxaga, Jose Ignacio Ansorena, Ander González edo David de Jorge. Jose Ignacio Ansorena. Errebotea? David de Jorge. Bigarren errebotea. Iker Gurrutxaga. Bai, noski. Ondo? Bokala. Zema bokaillo azte nagusi zen, Uf. Bueno, zentzun? Hey you, nola du izena taldeak zuzenean? Ez, Europe, Scorpions, AC/DC, Iron Maiden. Scorpions. AC/DC. Eski? Bokala? Peio Asier. Greziar mitologiaren arabera, hauetako nork eman zion sua gizakiari, argazia sekulakoa. Phobos, Fufus, Prometeo, Piros. Hau, pinpilin pausako txosnak web. Hau da jongi. Bai, Zunez mozorratuta. Bai, Piros. Fufus ez. Fobos igual. Sua. Venga, Fobos. O Prometeo. Fobos? Fufus. Fufus. Fufus nero txakurre. Prometeok. Bai, zentzen, sua badokazu? Fufu. Prometeo, bai. Einputz, lastan. Animo? Ja. Nore mertxioa sortu digu adimentxuk? Dados sargento, permiso da guardia egiten den guztia por la patria. Ire izena hizkuntza berria, euskarria euskaldunona berria. Dados sargento, permiso da guardia egiten den guztia por la patria. Sorotan bele, urtz, eskixu, gozategi. Zorotan bele. Gozategi? Cabo sargento, permiso da guardia egiten den guztia por la patria. Izo mimisizioa. Ondo. Bokala? Ezin dut gehiago jan. Beste komoin bat jan nahi. Zira, erne horrendik, Bueno, ba. Azken errondara. Ze hilabetetan jaso hoi da matxa. Otsailean, apirilean, uztailean, irailean.
Bizkaiko txakolina. Bai, baser izendeko guz batzuk, baina... Eta? Jakin ez, no? Uztaia? Ja, usta. Iraia. Hau berriz. Jaso eta jaso. Bokala? I. Ezin dut gehiago jan. Izerdia? Mai. Bai, ez dakit. Joe. Ez? Bai. Bueno, ez dakit, baina saiatu naiteke. Probatu. Bai. Ez da izango, baina, bueno. Masailerako, zer sari zuzuk, Izerdia? Izerdia, pikantearen eragina. Masaile... Tako, masaile tako. Erre bat zegoen. Nahikoa. Improvisatzea, karo. Baina oso ondo, bi badituzue. Markagailuetara bat! Bi komodin eta 140 puntu. Donostian, Beakan Oñati, 180, Gernika 150. Sare barik, bigarren dirugarren taldeko kideak, zein da zuzenaren aurrean? Beñat, Nerea. Lehenengo rondan zein da zuzenan, munduko basamortuak dira. Simpson, Sahara, Tabernas, Kalahari, Choyu, Atacama, Tanganika, Gobi, Mojave, Taklamakan, Tambora. Sahara. Oso eta una. Atacama. Ego Amerikan, bai. Gobi. Txina eta Mongolia artean. Kalahari. Ego Afrikan. Ondo? Taklamakan. Erdialdeko Asiako areazko basamortua. Peio Asier? Txoiu. Autontorra. Tabernas. Bai. Almerian dago. Maria Maialen? Tanganika. Afrikako aintzira baten izena da hori. Eta komodina. Komodina. Txoin. Bat falta da eta komodina daukazuen. Zenbat puntora mateitu, hola? 150, holan 70. Eta beste komodinik ezin dugu erabili. Beste bat. Noski ba. Ba, komodinak dio... Mojave! Ondo! Ura! Markagailura, 150 puntu. Bigarren erronda zein da zuzena, Maria Maialen. Irailean ospatzen diren festa, jaialdi edo ekitaldiak dira. Antzarreguna, Irungo alardea, Otsagabiko jaiak, Kontxako bandera, Donostiako zinemaldia, Erronbiloak, Zarauzko Euskal jaiak, Boga festivala, Hondarribiko alardea, Balmasedako feria, Gasteizko festbal. Kontxako bandera. Iazte buru eder. Peio Asier. Antxarreguna. Irailaren bostean, egun bikaina hori. Donostiko zinemaldia. Eta zenbat glamur, laster, Maria Maialen. Zarauzko Euskal jaiak. Irailaren bederatzean, bai. Peio Asier. Balmasedako feria. Maiatzean egin hori da bikote. Hondarribiko alardea. Irailaren 8an. Maria Maialen. Otsagabiko jaiak. Iraila erdialdean. Erronbiloak. Urriko lehen igandean. Maria eta Maialen. Boga festivala. Ondo? Planto egiteko aukera baina atzetik zoazte eta bestela erromatatzen dugut 150 euro. Eskuratu. 150 puntu. Zenbat puntu ozkeu guain? Guain zenbat puntu ozkeu? 70 daude. Vale, planto. Planto. Planto? Bai. Bazuen zadiro 70 puntuak. Festbala behar genuen, iraila zeran. Eta hirugarren erronda, Peio eta Asier. Premier Ligeko taldeak dira. Newcastle United, Milwaukee Bucks,
Manchester City, Borussia Dortmund, Arsenal, Liverpool, San Pauli, Aston Villa, Manchester United, Wolves, West Ham United. Manchester United. Deabru gorriak, bai. Arsenal. Mikel Arteta, entrenatzaile. Liverpool. Peio eta Asier? Manchester City. Ondo? Beñat, Nerea? Newcastle United. Maria Maialen? Borussia Dortmund. Hau Premierrako ez, Bundesligako taldea da. Peio Asier? Aston Villa. Birmingham hiriko taldea. Beñat, Nerea? Wolves. Yes. Azken erantzun zuzena? West Ham United. Sailkapena jokoan? Seguru? Seguru? Bai. Futbola, zuzer bai. Bai, 150 puntu, Gernikeran. Eta markagailuak azken segunduan erabaki dugu. 550 puntu Donostian. Beasain, Oñati, Maria Maialen 260. Lareun Gernikan, Peio Asier, hau batzuek. Maria eta Maialen. Ikasturteko lehenbiziko saioa. Bai. Zuen bigarrena miluzen. Hortxe bili gara, eh? Bai, saiau gea. Gehiago arriskatu ez? Bai. Bueno, hementxe bukatu da. Zer mozko esperientzia? Oso ona. Bai. Oso pozik. Bai. Eskerrak etorri Sakabanatua gainera, Hori saio da. bat, Hori da. udako porra, Descanso. beste saio bat, itxiera, Oso eta ikasturteari behar bezala ekiteko aukera, orain. Bikote, mila esker. Vale, eskerrik asko. Aurrera ba! Beñatetan Nerea, eroso. Oso. Oso, bai horixe, bertxolari, gainera. Peio eta Asier, bueno, Zeu zer gitxo, baina, bueno, pase gara. Listo. deser oso ere ez. Ez, gustora. Aurrera egitea lortuta pozik, eza? Bai. Ondo, gauza batzuk, Ilazki, zertan aldatu barrik ezagota. Jarraian, mirutzen, soka! Soka! Aurrera ba, Peio Asier zuek erantzuten lehenak, goazen soka tirara. Zerbait ondo dagoenean, utzi. Erne, demora, zein da Juan Luis Pérez Michelena beratarraren izen artistikoa? Paso. Peki, ze santuren egunean oparitzen dira arrosak eta liburuak Katalunian? Liburuaren... Paso. San Jordin, nola esaten zaio esan nahi bat baino gehiago dituen hitzari? Polisemikoa. Bikain. Ze espeziak eman ohi dio kolore horia arrozari? Azafrana. Ondo. Ze herrialderen izena dator Tanganika eta Zanzibar hitzen nahasketatik? Tanger. Tanzania. Ze arrainen hileta egin ohi da inauteriei amaiera emateko? Sardinak. Sardina. Montxo Armendari zen zein film berritu zuten 2024ko Cannesko zinemaldirako? Amama. Tazio. Zenbat ordu pasa dira erlojuko orratz txikiak, buelta oso amamadu. 60. Amabi? Zein herrialdetan jaio zen Nati Peluso abestaria? Argentinan. Ondo. Ze kiloretan aritzagatik da ezaguna udane ostolaza? Korrikan. Harri jasotzean. Ze izen du 76 urtetik behin lurretik hurbil igarotzen den kometak? Paso. Hali, kometa! Zer esan nahi du errusieraz da hitzak? Bai. Da. Nafarroako zein herritan egiten da Sanferminetan zubi gaineko dantza? Lesakan. Lesakan. Arranoaz gain, ze animalia agertzen da Mexikoko banderan? Tigrea. Sugea. Zenbat ordaindu dituzu 4 kilo sagarrengatik kiloak 3 euro balio baditu? Amabi. Amabi! Iupa! Gipuzkoako zein herritan jaio zen Mursego musikaria? Donosti. Eibarren, ze pailazoren ikuskizunetan agertzen da Amona Josefina? Eta kolo pirritxeta porrotxo. Bai. Ze izendapen hartzen zuen Alemaniako enperadoreak? Reich. Kaiser. Nola esaten zaio animalia batzuek neguan izaten duten lozorro luzeari? Ai! Iberna zeinoa. Ondo! Bueno. Peio Asier, ari, momentu baten, eta denpora zegoen aldien, zelan? Ondo. Bai, ez da? Lehen bidarrezeteko. Hibernazio labur bat orain? Bai, Deskantzue. Buelta. Hori da, Peio Asier, bazeuen zain egon kola da oso pozik. Gernaiko. Hauxe dago bikote, ikasturtea behar bezala bihatzea. Bai. Bukatu genuen bezala hasten. Beste finaltxo batekin.
Zakuri gabe, momentuz? Zakorrur. Ja, bai. Bueno, ikasturtea zera, lehenbiziko saioan? Ona bizateke. Gaur hasi. Adi. Eta etxera eraman, 19.150 euro. Eta erne, patxara osoz esan baitezaket, eta ikasturtea oraintxe hasi berri dugun arren, hauxe dela, ikasturte honetan izango dugun publikorik onenetakoa, gura oso ondo! Onenetakoa! Beñat, Nerea, finala, jokatuko dugu. Nereak esan du, hasieran, orain arte egindako lanaren ordainsaririk ez dutela jaso, oraindik. Hala da. Zuk badakizu sariaren zati bat zerga izango dela? Bai. Tamalez. Kalkulatu dakagu dana ja, Zenbat den, sariaren zenbat, zerga? 19. Abai, galdetu duzu, ondo. Galdetuta Lehenengo dago. gunean bertan. Ondo. Ni zergak ordaintzaren oso aldekuen nahi. Berez, gero oso ondo banatzen bada, hau guztia. Ondo. Umori egile autonomoari galdetuko diot. Bez zerga, zuk fakturan zenbat ordaintzen zu? Nik esan duen umoreak ez dauka bezik. Eta gestorian, bai badauka. Eta 120 bateko. Ondo, iparraldean egongo bazina? Begira. Baina fakturazioa mendik egin ez dakit, iparraldean zenbatekoa? Ba, 120. 120, eskabajo. Bueno. Bi estatu, Espainian 121, hogei, Frantzian, hortxe. Beñat, Nerea, sorte hon. Bez orokorra, 120, baino txikiagoa dute. Vale. Euskal Herrikoa baino baxuagoa, beraz. Denpara. Alemanian, bai edo ez? Herrialdeak. Bai, txikagoa? Ez. Bai. Hungarian? Bai. Kroazian? Bai. Grezian? Venga, bai, eta bestela. Rumania? Bai, jarriko nuke. Bai, nike bai. Portugal? Bai. Baitare, igual hori ez, Malta? Ez. Danimarka? Danimarkan, ez. Polonia? Ez. Osa, bai. Bueno, bai. Txikiago dut, bai. Italia? Italia, zu jakin gozu. Nik zedakit. Bai. Bai. Suitza? Ez. Ez? Egi ez dut egingo dugu, bez orokorra 120 baino txikiagoa dute. Venga, va. Toma saco. Vale. Ba, Suiza, bai. Suiz, txoin. Nik pasako nuzuzten medika honea, Lena. Vale, venga. Azten geha. Portugal, Italia, Polonia, Grezia. Eta Kroazia. Eta bai estatzen. Jo, estrategia jontzegu. Bueno. Bat, ondo. No, behatzi ditu gaizki, no, dale, ondo jarritugu. Ondo? Vale. Baraino neaka. Bai, beste leaka. Italia. No, Italia ondo pokentxe aldatu dugu. Suiza. Lehaz dago? Suizan ez? Suiza agia da. Eta genekan hemen Alemania, bai? Venga, Alemania jartzagu? Bai. Eta Malta. Oie probatu hartu. Vale, venga. Hiru oiek, venga. Baina, matxa maitia. Eta orain zen, 23 segundo. Esan idea. Eski ideiaik ez. Zein dakago hasiera TikToki bat ez dugu aldatu tokiz, venga, ba. Hungaria ez dugu aldatu, eta Rumania ez dugu aldatu. Venga, ba, Hungaria bestaldea. Rumania igual, ojo piojo. Venga, ba, Rumania. Hala, ya está. Listo. Ai, amatxa maitia. Beñat eta Nerea, urrezko galdera. Bi, azkenak izan ziren, Europako batasunean sartzen. Vale, ba nik uste diala. Malta eta Kroazia, nik uste. Rumania eta Kroazia. Kroazia badao. Hau bat ez zuten gure lehenengo finala. Bai, Kroazia badao. Venga, Kroazia. Eta ezagit Malta o Rumania? Malta, venga, ba. Malta? Bai, de locura. Igual Rumania da, Venga, Rumania. Venga, vale. Ya está. Zer moduz? Bueno, bukaerako aukerro. Hasieran oso gaizki gero, ezakit. Oso gaizki egiteak badu abantaila bat. Bai, beti nago betzeko, Ez daka, ez. Bai. Gero kontatuko. Bai. Ai, ama. Etxean jabetuko zu. Italia, Grezia, ez ezko eremuan. Italian 122koa baita, Grezian 124koa.
Portugal, ez ezkoremoan? 23koa, bertako bez orokorra. Danimarka eta Polonia, ez ezkoremoan? 25koa Danimarkan, 23koa Polonian. Baiezkoan Suitza. Andorra aparte utzita, Europako bez eunekorik txikiena du, 7,7. Pero behar bezala banatzen ote den eta... Bai. Alemania, baiezkoremoan? Hortxe, doi, 19,9 baita. Ja, ni gehiago esan. Ja, nik pensatzen. Ez ezkoremoan, Kroazia. 25ko bez orokorrarekin. Rumania, Hungaria zen. Malta, baiezkoremoan, Beñat, Nerea? 18koa da bertan. Vale. Lareunda berrogeita €. 11koa osatuko bagenu, Sakurako bidean kokatuko ginateke eta gainera 1.000 euro eskuratu. Errumania, ez ezkoremoan, Hungaria, bai ezkoremoan zuzena da? Hungarian, 27koa da, Errumanian, 19,9koa. Zepera. Lareunda berrogeita mar, Beñat, Nerea, baina oraindik 1.000 euro irabazteko aukera, urrezko galderari esker. Bi azkenak izan ziren Europar Batasunean sartzen, hori da, galdetu dugun aurrezko galderan, eta Kroazia nahiko argi, Beñat, esaten zenuen? Bai, uste azkenetariko izan zala. Jugoslavia eta guztioita gero, no? Baina, Errumania eta Malta ez dakit... Eta igual beste bat dala, Osa, egia esan. Pausuz, pausu. Urrezko galderaren erantzunak jakiten joango gara, lehenengo pausua, lehenengo geltokia Kroazia zuzena da. 2013an sartu zen Europako Batasunean, eta sartzen azkena da momentu. Zer esan dugu zalantza? Errumania eta Malta. Ai, bestia da. Bietako bat bada. Jazki. Gaiztoak zate batzutan, Ja, bera. Beñat eta Nerea, 250 euro lortu ditugu. Miluzeko laugarren denboraldian post-postik etorri gara. Banatuko dugu, urrezko galderak gordetzen duen saria, Beñat, Nerea, 1.000 euro, Miluzen gaur, Errumania erantzun zuzena da. Urrezko galdera zuzen batekin ikasturte berria abiatuta. Zorionak, ondo!